Konturatu da zara azken aldian albuko mutik ez dela agertu hemendik? Ez esan oso altu, bestela lazte etorriko dira. Ganguren gaina, bigarren mailako hori gainditu eta 14 kilometro. Ene, gatza falta da. Zu, albukon izkatu gatzapur bat. Barriro. Bat boste, albuko mutil ganoragakoak direla. Ba oraintxe ikusiko dute. Zer nahi duzu? Baduzue gatzapur bat guri emoteko lan. Ba, ze kasualitatea. Ni ere zuen ganan entorren gatza eskatzera. Zer zer eman dizute? Bai, gatza.